kazetari lana egiten nuenean, nik nire burua ikusten nuen herritarren ahots gisara, ezta, eta galderak egiten ninduen. Orain Zubiaren beste kaldean nagoenean erantzunak eman behar ditut, eta erantzunak emateko garaian asmatu herritarrek dituzten behar horiei ongi erantzuteko, ezta? Eta horrek lehenengo begirada aldaketa bat ekartzen du, eta lehenengo ardura handi bat gainera, ezta? Eta komunikabideak ikusteko garaian, ni beti saiatu izan naiz behintzat, egiten nuen lanarekin komunikabideok oro har, ez Euskal Telebistak, oro har komunikabideok egiten dugun lanarekin, autokritikoa izaten eta kritikoa izaten. Beti saiatzen naiz egiten dudanarekin, zalantzan jartzen, dudatan jartzen, ezta? Ez dut uste inork daukanik egia osoa, eta beti ariketa hori egin izan dut, eta orduan egiten duen bezala orain ere egiten dut. Baina batez ere nik nire burua ikusten dut, ez? Lehen Zubiaren alde batean eta orain Zubiaren beste kalean. Politika instituzionalean nago, baina beti daukat hanka bat kalean. Niretzako hori oso garrantzitsua da. Jendearen aldarrikapenak, jendearen beharrak, jendearen nahiak, jendea zoriontsuago egiteko politikatik zer egin behar dan jakiteko kalean egon behar da. Baina nik beti izan dut joera hori eta gainera nire buruari neurri batean eskatu diot erakundean bai, baina era berean kalean ere egon behar nuela jendearen aldarrikapenak entzuten. Ez da hori nire ustez oso garrantzitsua da. Nik uste dut gauza asko daudela aldatu beharrak Euskal Herrian. Hasi gobernantza eredutik, nik uste dut azken urteetako gobernantza eredua goitik behera begiratzen duen gobernantza eredu bat dela, ezta? Eta nik uste dut nahiezkoa dela herritarrak inplikatzea beraientzako izango diren ekimen guztietan, eta beraien oniritzia jasotzea eta beraiekin partekatzea, ez? Hori alde batetik. Gainera gobernantza eredu horrek iruditzen zait ekarri duela urte guzti hauetan herriaren patrimonializazio bat, ezta? Eta batzuk pentsatu izan dute herri hau beraiena zela eta alderdia eta herria gauza bera zirela, ezta? Eta horren ondorio dira, azken urtetan ikusi ditugun, adibidez Osakidetzako opeen irregulartasunak, edo orain bertan txertoekin ikusi ditugun irregulartasunak, ez? Batzutan jendeak uste zalantzan ere ez dituela jartzen, hain zuzen ere egiteko modu baten ondorio direlako, eta nik uste dut egiteko modu horiek goitik bera aldatu behar direla. Ikuste dut indartu egin behar ditugula politika publikoak eta jendeari erronkak argi jarri behar zaizkiola aurrez aurre gainera, ez da, jendeari argi hitz egin behar zaio, jendeari egia esan behar zaio, ze erronka ditugun momentu honetan, adibidez, datozen 10 urteotan ze erronka nagusi izango ditugun, bai krisi klimatikoaren inguruan, edo bai zaintzaren inguruan, feminismoaren ikuspuntutik, uste dut urratsak eman beharra dauzkagula, lehen ezin dugu emakumeok jarraitu jasaten dugun era guztietako biolentzia jasaten, ezta? Eman behar ditugu urratsak egiteko moduetan eta dauzkagun erronka horietan guztietan. Nik uste dut hori nahi ez egin behar dela herriarekin inplikazioa sortuz eta herriak eta herritarrak protagonista eginez, beraiek gidatu behar gaituzte egin behar dugun politikara, ezta? Eta uste dut hori oso garrantzitsua dela, eta horregatik esaten nuen lehen ere oso garrantzitsua iruditzen zaidala erakunde batean egotea, kasu honetan legebiltzarrean, baina beti ere hanka bat kalean duzula eta hanka bat herritarren aldarrikapenak jasotzeko eta erakunde horretara eramateko prest zaudelarik. Erakutsi dugulako badakigula gobernatzen, egunero erakusten dugulako ehunka eta ehunka udaletan gobernatzeko beste modu bat posible dela,
eta erakutsi dugulako oso momentu zail batean gobernatzeko beste eredu bat badagoela, eta pandemia datorkit berriro ere burura. Pandemia guztiontzat izan da izugarrizko erronka, eta Euskal Herria Bilduren udalek erantzun dute hasieratik baliabideak emanez, bai eskoletan, baliabideak emanez, momentu batean edo etxerik gabe zeuden kolektiboetan, baliabideak emanez, zaintza komunitario bat antolatuz eta komunitatetik jendea zaintzeko bideak emanez, erakutsi dugu badakigula gobernatzen beste era batera. Eta nik uste dut horrek indarra hartzen duela herritarrengan eta udaletan bezala beste erakundeetan gobernatzeko prest gaudela, eta prest gaudenez iritsiko duguna Euskal Herria Bilduk gobernatuko dituenak herri honetako erakunde nagusiak. Beti ere lehen esan dudan bezala, ahaztu gabe gure gobernantza eredua beste bat dela, bestera batera egin behar ditugula gauzak, eta gu ez gaudela gobernuetan egoteko bakarrik. Ez gaude gobernuetan, gobernu talde bat erakusteko eta argazki bat egiteko. Gu gaude gobernuetan eta egon nahi dugu gobernuetan gauzak eraldatzeko, justizia soziala zabaltzeko, herritarrak igerri dezaten ez dagoela orain adina desberdintasunik, ez dagoela orain adina lezerik batzuen eta besteen artean, ezta? Eta nik uste dut gure helburua argia hori dela, ez gaude, eta ez dugu egon nahi gobernatzeagatik, egon nahi dugu gobernatzen herri hau eraldatzeko, herri gisara ikusten dugun herri hau beste era batera gobernatzeko, eta hori ere garrantzitsua da, guk herri hau herri gisara ikusten dugulako, zatiketa handi batekin momentu honetan, baino herri gisara ikusten dugu, eta Euskal Herria Bilduk baino ezin du ongi ordezkatu herri honen osotasun hori, ezta? Eta osotasun horren nahia. Gure ardura da, Euskal Herria Bilduren ardura da, herri hau 7 lurraldez osatutako herri honen irudia, gure iruditegian mantentzea eta ez galtzea gure iruditegitik. Euskal Herria 7 lurraldez osatutako herri aske bat nahi dugu. Herritarrek erabakiko dute noiz eta nola, hori zalantzarik ez, baina gure ahalegina izango da, hain zuzen ere, guztiongan herri honen marrazkia mantentzea, herri honen izana mantentzea, herri hau zer dan esatea, ez da Euskal Herria, Euskararen herria, Euskaldunok osatzen dugun herria. Guk esaten dugu, eta gure burua definitzen dugu ezkerreko soberanistak bezala, eta iruditzen zaidana da, zentzu horretan ere urratsak eman behar ditugula, eta aldatu egin behar dugula estatuekin dugun harremana. Beharrezkoa da. Beharrezkoa zen lehen, eta beharrezkoa da orain, eta pandemiak berriro erakutsi dugu estatu izateak zer nolako garrantzia duen. Ezin ditugu gure erabakiak hartu, eskean ibili behar dugu, eta eskean ibili behar dugu gure jendea zaintzeko. Eta nik uste dut hori oso argi adierazi behar zaiola jendeari ulertu dezan, ez dela bakarrik, nik Euskal Herriaren ikuskera hau daukat, eta nik Euskal Herria libre bat, edo Euskal Herria independente bat nahi dut, ez dela kapritxo kontu bat. Gure burua zaintzeko, gure burua gobernatu egin behar dugun nahi eta nahi ez, ezta? Eta bide hori landu egin behar dugun nahi eta nahi ez, bestela ezin dugulako geure burua zaindu, bestela eskean ibili behar dugulako, eta nik uste dut bide hori ere nahi eta nahi ezkoa dela lantzea eta herritarrak hortara biltzea, ezta? Dudari gabe bide hori ezingo dugu egin herritarrak atzean ez baldin badauzkagu. Herritarrak igertzen ez baldin baditugu, arnasa jartzen ari zaizkigula hemen belarri atzean, ezta? Behar ditugu herritarrak gure gainean bide hori egiteko. Bide hori ez dugu egingo instituzio baten barruko 4 gelen artean. Herritarrak behar ditugu bultzadan, ezta? Eta horregatik nik herritarrei eskatzen diet eta herritar bezala eskatzen diot nire buruari, orain momentu zailak bizi ditugun arren, bultza egin behar ditugula prozesu horiek guztiak, ezta? Eta guztiok protagonista sentitu behar dugula prozesu horietan guztietan. Protagonista, lehen lerroko protagonista.
Nik oposizio buru bezala ikusten dudana da, orain badaukagula gobernu bat, gehiengo osoa duen gobernu bat gainera, baina dudarik gabe gauzak aldatu daitezkela, eta gauzak aldatu daitezkela, Euskal Herria Bilduk ere gure helburuak eta gure helburu estrategikoak lortzeko unean uneko urrats taktikoak egingo ditugulako eta unean uneko akordioak egingo ditugulako. Eta akordioez hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu alderdi politikoez, baina hitz egiten dugu herri honetako beste eragileekin izan ditzakegun akordioez, ezta? Eta herri honetan daude eragile sozialak, eragile kulturalak, eragile sindikalak, eta hoiekin guztiekin arilkatu nahi ditugu akordioak, hain zuzen ere, ditugun erronka horiei erantzuna emateko. Eta nik uste dut jende guztiak ikusi behar duela, badaudela aukerak herri hau beste era batera proiektatzekoak, herri hau beste leku batera eramatekoak, eta Euskal Herria Bildu dela alternatiba bakarra hori aurrera eraman ahal izateko. Zenbat arerio, zelatan dabiltzan, esaidazu berriro. Andrea naiz populazioaren erdia bezala, ezta? Eta horrek sortzen dit nire ingurua eta nire emakume lagunek bizi dutena eraldatzeko nahia eta grina oso umetatik. Seguru aski amak asko txertatu zidalako hori, eta ez zizkidan belarritakoa jarri, eta ekintza aktibo bat izan zen niri orain dela hainbeste urte ez belarritakoak jartzea neska jaio nitzelako. Eta orain, erabaki bat edo beste hartu dezakezu baino errezagoa da. Baina orain dela 58 urte etzan ulertu ere egiten neska bati ez belarritakoak jartzea, ezta. Orduan Andrea naiz, beti lan egin izan dut hain zuzen ere independentzia ekonomikoa eduki ahal izateko, beti nahi izan dut herri hau libre izatea, beti nahi izan dut herri honetan justizia soziala barreiatzea eta guztiok berdintasunean aukerak izatea, eta ez dut etxitzen eta horregatik nago hemen. Eta ama naiz, eta dauzkat 5 seme, eta 5 seme horiek dauzkate gaur egungo gazteak dituzten arazoak, ezta, edo lan eskasak, edo lan aldi bateko lanak, edo beldurrak, esan diegu gazteei prestatzeko, asko ikasteko, etorkizuna beraien esku egongo zela, eta gaur egungo gazteak daukaten hortzen muga edo daukaten aurrez aurre daukatena da, inoiz gertatu ezan bezala aurreko generazioek izan duguna, baino okerragoa, ezta. Guraso adinduak dauzkat, 80 urteko aita, konfinamentu osoa etxean pasaduna, txerto baten zain, ezta? Eta bere borroka niretzako ere oso garrantzitsua izan da, ezta? Horregatik pentsatzen dut, eta lehen ere momenturen batean esan dut, nire aitaren lekukoa, nire gurasoen lekukoa hartu, eta nire seme alabei eta haien seme alabei pasan nahi diet lekuko hau, ezta? Herri libre eta justu eta duinago bat eraikitzeko lekukoa.